estalpe goxo xamurra. Aipan txikane zerra da guretzat, ez da zerrendan laburra. Historia handiko taberna bat da, herri giroan ikurra. Ama Pilarren sukalderako gogota ofizioa, Milarritosen fundamentua, marinesen akzioa. Jose Mariren hizketa garbi, kontutako bizioa. Bateko kafe, besteko pintxo, besteko infusioa. Mezitezuen hauxe da, herritarron desioa. Osasunean gozazazue zuen jubilazioa. Zaharrentzako xarma bazeukan, meza ondoren joatean. Umeentzako aze plazerra, gusanikoak jatean. Batzuk ireki, besteak itxi, aurrera darraikateak. Ura itxi da, ta zer